Zurrunbilo batean bizi gara. Algoritmoak, datuak, iritziak. Zaila da zarata eta argudioak bereiztea. Zaratak egia itxura hartzen du. Lehentasunak markatu nahi dizkigu. Isilik geratzen bagara ere, zerbait esaten ari gara. Erabaki bakoitzak ondorioak dituelako. Zerbait ulertzea, ez da iritzia ematea. Eta gidatzea, ez da erreakzionatzea. Inguruaz jabetzea da. Erabaki bakoitzak badu testu inguru bat, arrazoi bat eta ondorio bat. Jakin behar da zergatik gertatzen den eta zer ekarriko duen. Zeren eta erabaki bat garrantzitsua denean, iritzia ez da nahikoa. Zarataz betetako mundu batean, iritzi ez zaratago joatea, erantzukizun bat da. Zeren eta erabaki bat garrantzitsua denean, iritzia ez da nahikoa. Sorlan, benetan garrantzitsuak diren erabakientzako estrategia.